Naroa Garaio Oñatiarrak eskola kirolean ezagutu euen saskibaloia. Aloinen mendien egin zituen lehenengo urtiak, baina segituan fanzan Arrasateko ointxera. Egun LF2 mailan jogatzen dago. Naroa Garai, atzaldeon. Atzaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, demoraldixa, LF2, ja bigarren urtia. Zuria behintzat aurtengoa igazko baino biogoa, ezta? Bai. Aurreko urtean atzenian hasi berrixa nintzen, eta ondiokan nik uste mailara inbarik neuela, eta nik uste aurten poliki-poliki konfiantzia hartzen abilela, eta denboraldixa hobeto doia. Eta minutuak, azkenean minutuak be, konfiantza aldetik eta autoestima aldetik egoteko arrazoiak dira, ez? Bai, azkenean ikusten mozu igual minutu gutxi jolaztezula baita frustrao egiten zara, sartzen zara kantxan baita igual bilurrakin demostra oin biotela, eta nik uste oin konfiantza horrekin nik uste geixona biela demostra egin eta oso pozik. Azkenean, bigarren urtia beti be, lehenengoa baino, esaten dago askotan zailagoa dala, baina ja ekipuak eta zuk eskarmentua badakotzu, ez? Bai, aurreko urtean ez zan geizki fan temporadia bezta, baina nik uste aurten esperientzia geixokin gabitzela, inar geixokin, eta aurreko urtean zan baita, ikustia ze moduz doian dana, probaikia gauzak, viajiak baita kanpora, eta nik uste aurten badakigula ze datorren eta nolakoa dan denboraldixa. Ez zala da mutu? Maila hontan jolaztiaz? Esango neke ez, porque maila hontan baita gauza pila bat ikasten dozu, konprometitu egin zara taldiaz, geixo ikasten dozu, lehiakortasuna handixa dau, eta gauza txarrakin, gauza negatiboakin be poliki-poliki gauzak ikasten dozu. Dana dela, berezik aldetu dotzut, ze zauz kategorixia polit baten ikasteko aberazgarrixa, baina, viaje luziak, beste gauzatzuk iteko denporiak entzen dutzu, Bai, azkenean sakrifika egiten zara eta denporiak entzen dutzu, baina nik uste dut baita viajean gauza honak eta dutuzula taldekideak inzauz, ondo pasaiken du, barre batzuk botaten du, eta benetan guztaiken bazatzu eta hori baldin bada biozuna, mentalizauta zoiaz eta ondo dau. Azte bada kanpo, baina beste azte bukaera etxian da, orduan denporia dako zu baita hemengo jentia zegoteko eta ondo. Zerako talde honek beti maila emuteko, irabazten dozunean perfecto, baina galtzen dozuen partiduetan beti hor zauzai azken momentura arte, zer zagoarretako talde honek? Nik esango neke bastante desberdina garela danok, eta orduan bakoitza dakonez bere habilidade alde positiboak juntauta aldula ekipo o talde poliki aturten, eta bakoitzak bere gauza honak aporta egin dau. Eta kokteleran sartuta, emuten dau talde honen ezaugarrixa, ez? Hori da, bai. Eta oso roi hona dau baita, zik horre ben ikustot azkenean gure artean ondo eruatiak eta roi honak egotia baita, ekipoa geixa hau batzen dauela. Nik uste dezinbestekoa dala hori, talde kirolian, giro hona baldin badau, ez dut zango garaipenak samurro bat ozenik, baina laguntzen da. Bai, nik uste gero kantxan hori demostra egiten dela eta hori ikusi egiten dela. Orduan nik uste dut batuta egotia oso ondo dauela gero kantxan hobeto jolaztu alizateko. Eta zer da Naroak talde honi emute xauena? Bakoitza dagotzue bere zeuren ezaugarrixak, zentzuk dia zuriak Naroa? Nik uste jokalari danok moguan, dakula alde positibo eta negatiboak danok, eta positiboa igual esango neke azkenean jokalari harina naizela, eta aurkarixakin alderatuta igual azkartasun o harintasun horrek bantaiak aldozta emu. Eta nik uste dut baita igual aldotela errebotean asko aportau, errebote defensiboan eta ofensiboan be bai. Ixa, bizitza herri derroia susaskiba baian, baina ongo da ondiokan zeo zer mejoratzeko, ez da? Bai, beti dauz gauza pila bat mejoraiteko. Bai, hori hola da. Alde negatibo moduan, izango neke, igual zeo ze geizki urtetan xatenia, beruntz faten naizela frustrazio hori etorten xatela, eta nire nabizaiaketan aurten igual frustrazio hori hobeketan edo, objetibo moduan dakot, mejoraikia hori. Hori kudeatzia, ez? Hori da. Jakin zela... Bai. Bizitza erdi, hasi zinean,
Saskibaloian 11 urtekin berandu. Bai, egisa da beste batzukin konparauta hola bastante berandu hasi nintzala, baina bueno, inoiz eta berandu hasteko. Ez. Baina normalian eskola kirolian hasten sarienean gero ja segidan hartzen duzu kirol bat, zuri kosta binzatzun. Bai, hori multikiroltan hasi nintzen, eta bertan ikusinen saskibaloia pila bat guzta egin xatela, eta hori nahi nuen apuntaitea taldeko kirol batera, eta hori pentsonen saskibaloian apuntaitea gainera momentu hortan, Aloña mendixan, oinatin ez zeuen neska talderik, eta elkartu ginen lagun batzuk, eta hori ekipoa sortu geben urte asko eta gero. Saskibaloia, arrazoi berezin bategatik? Ez, hori multikiroletan guztau inxaten, eta zanen, aprobaiteko sartuko nahi saskibaloian, eta oinarte hementxe hau. Egisa da, zeure planti ikusita, saskibaloi jokalari planti dakotzula. Gero izan alda, eskubaloian edo futbolian jokatzia, ez? Baina... Bai, egisa da, justo oinatin nera dinan gehixenak eskubaloian eta hola puntau izan diala, baina niri eskubaloia etxaten asko guztaien eta saskibaloira jone ben. Egisa da gero alturiakin baita, igual lagundiken dauela, baina... Ze mundutu saskibaloiak? Saskibaloiak gauza asko mundu ez da. Momentu txarrak bebai, dana moan, baina gauza honak bebai, eta azkenian baita saskibaloiakin lagun asko eruan dut, eta nire burua baita igual hobeto ezagutzea. Azkenean kirolakin baita ikusten duzu zure pertsonalidadia edola nolakoa dan. Horrek baita asko lagundu ez da. Oñatiarra zara, Aloñan hasi zitzen, eta handik Arrasatera, segituan. Erabaki hona izan zen? Bai, Aloñan ineben infantileko 2 urtiak, eta kadetetan pasau nintzen hori ona Arrasatera, eta nik uste dut, ondo ideia hona izan zala, ze azkenean hemen urte honi jolazten gauza asko lortu dut, eta oso pozik nago horrekin. Hor tartetxo batien be, ointxe Karazkirekin konbenixo batien eben, eta hor egon zutzen aldika baita Gasteizen entrenatzen, horrepea beraztu iten dago, Bai, gogorra izan da baita, porque azkenean hori Gasteizen entrenaiten geben aztian ziar, eta hori baita azkenean sakrifizio handixa da, baina horrek baita gauza positibo honak ekarri dozta, jente gehiago ezagutzia eta oso ondo, bai. Eta puntu hondan, saskibaloiaz gozatzen duzu, lanien bebazaldiz, gizarte langintzek azizebelako. Hori da. Momentu hondan gainera, bixak bateratzia, xamurra badozu. Bai, momentuz bateratzia ondo iruaten dut, ze azkenean atzaldeko 5 urtetena izelanetik, eta saskibaloiakin konpaginaiteko ondo iruaten dut, bai. Noiz arte, saskibaloian? Ez daki, momentuz nire helburua, segitia da, baina ez daki ze pasauko dan, ez daki hemendik denbora batera ze pasauko dan, o bizitzak ze ekarriko dauen, baina momentuz saskibaloiakin gozatu iken dut pila bat eta segitia da. Baina batek daki aber ze pasauko dan. Eta narobari ze guzti gixako ikia aizialdixan saskibaloia ez dagoan momentuan? Lagunakin geratzia, familixakin egotia, beste kirol batzuk ikia baita guztaiken xat, eta despejaitea azkenean bai. Ze kantxatik urtetan danean beste gauza batzuk ikia be ondo goten da, ez? Azkenean dan ez da saskibaloia, hortaz gain bizitza gehiago daku eta beste gauzatzukin baita disfruta biten du. Musika salia zara? Bastante entzuten dut, bai. Elkarrezketia bukatzeko eskatuko dut kantu bat aukeratzia. Ez dakit arrazoi berezin bategatik, baina zenekin bukatuko dugu elkarrezketia. Nik bukatu biot Sweet Carolineekin, ze pila bat rekordakin duzta nire Erasmuseko, Mexikon egon nintzen Erasmuseko denbora hori eta hori. Kantu hori gainera oso entzuna da, bestiak beste, Arabaldian, Alabezen partidutan, eta hola asko ipintzen dago. Gu kalentamentutan beharten du, así que bai. Horrekin geratzen gara. Naroa, eskerrik asko. Bukatu denboraldia disfrutatzen eta eskerrik asko. Zuri. Beste bat arte. Ale. Was in the spring, and spring became the summer. Would have believed it'd come along. Hands touching hands.